Lehenago ere esan dugu, energia elektrikoa lortzeko erabiltzen diren aize sorgailuak, egazti eta egazkinek egan egiteko erabiltzen duten printzipio beraz baliatzen dira, eusteaz alegia. Aizuzen zuzen ere horregatik dute besoek alde bat gambila eta bestea laua. Alde gambiletik aizea harina goigarotzen da alde lautik baino. Bi aldeen artean sortzen den presio diferentziari esker hasten dira besoak ardatzaren inguruan biratzen. Ardatzaren birak sorgailuari eragiten dio elektrizitatea ekoizteko. Gaur egun, energia elektrikoa ekoizteko erabiltzen diren aize sorgailuen elementu nagusiak honako hauek dira. Errotorea, kaxa eta dorrea. Besoek eta abatzak osatzen dute errotorea. Besoek aizearen energia zinetikoa jaso eta abatzera zuzentzen dute oiko mila eta zeieun eta kilobateko aize sorgailuen besoek, berrogei metroko luzera izaten dute. Beira zuntze zindartutako plastikoa da besoak egiteko gehien erabiltzen den materiala. Altzairuzko eta aluminiozko aleazioak beso txikietan bakarrik erabiltzen dira. Izan ere, altzairua astunegia da eta aluminioari metalaren nekea gertatzen zaio. Kaxaren oinarrizko osagaiak biderkagailua eta sorgailu elektrikoa dira. Errotoreko abatza abiadura txikiko ardatzera akoplatuta dago, Oiko aize turbinetan, ardatzaren abiadura nahikoa txikia izaten da. Hogeta amar eta berrogeita amar bira minutu ingurukoa. Horregatik, ardatz hori biderkagailura konektatzen da, eta biderkagailua abiadura haundiko ardatzera. Horrela, biderkagailuari esker, abiadura haundiko ardatzaren biratze abiadura aurrekoaren abaino berrogeta mar bat aldiz haundiagoa izatea lortzen da. Ardatz horrek sorgailu elektrikoari eragiten dio. Gehienetan, sorgailu asinkronoa edo indukziozkoa erabiltzen da, eta haren potentzia maksimoa, sortziun eta berrogeita mar eta 6 mila kilobat bitartekoa izaten da. Kasaren barruan beste osagai batzuk ere badaude, besteak beste sistema hidraulikoa, besoen biratzea kontrolatzeko, aizagailu elektrikoa, sorgailua osteko, olio bidezko oste unitatea, biderkagailuko olioa osteko, eta kontrol elektrikoaren unitatea. Kasaren kanpoaldean aize horratza eta anemometroa daude, aizearen norabidea eta abiadura neurtzeko urrenez urren bi osagai horiek kaxaren barruko ordenagailu edo kontrol elektrikoaren unitatera konektatu da daude. Anemometroak neurtutako abiadura, bost metro segunduko inguruko adenean, aize sorgailua martxan jartzen da. Hogeta bost metro segunduko baino handiagoa denean berriz, gelditu egiten da, turbina eta inguruko osagaiak babesteko. Aize horratzaren seinalearen arabera, ordenagailuak orientazio sistemaren bidez, aize sorgailua aizearen kontra birarazten du. Funtzionamendu arazoren bat detektatuz gero, sistema elektrikoak aize sorgailua geldiarazten du, eta telefono linea baten bitartez, ordenagailu nagusira, mezua bidaltzen du. Dorrea da kasari eta errotoreari eusten dien egitura. Dorrearen barruan, alaber, onako elementu hauek aurki daitezke. Kasara igotzeko eskailera. Sorgailuan lortutako tentsioa ahonditzeko transformadorea. Hainbat funtzio betetzen dituen kontrolgunea. Parkeko aize sorgailu guztien lotura zentralizatzen duen konexio kabina. Oroar, komen izaten da, dorreak altuak izatea. Zenbat eta gorago aizearen abiadura haundiagoa delako. Mila seieun eta irurogeita amar kilobateko aize sorgailuek, oroar, Hiurogei hirurogeta hamar metro bitarteko dorreak izaten dituzte Aize parkea osatzen duten aize sorgailuak lurpetik doan tentsio ertaineko linea elektriko baten bidez konektatuta daude. <totipen> Azpi estazioetan, aizez orgailuetan lortutako energia elektrikoaren tentsioa, hogeita amar kilobolt inguru, igo egiten da, kompainia elektrikoek eskatutako baliora. Ondoren, linea elektrikoen bidez, elektrizitatea sare nagusira bideratzen da.